Hau da, nire bigarren urtia lan ikaste partekatzean, hasi nintzen hasiera baten adimen artifizialan munduan gehiago sakonketan machine learningean, dala zela ordenagailuak eta programak dian kapasak eurak kontura ikasteko. Aurten berriz, adimen artifizialan munduan gehiago murgildu naiz ikusmen artifizialan adarrian. Eta erabilita metodo bat deflektometria deiketan dana, espilu formako piezatan, isladapenan bitartez, ikusten da kamara baten, isladapen hori aldatu ikendala defektu bat dauenean. Orduan, nik oin hola detekta ikendot zeintzu dian piezatako defektuak. Azkenean, nik gai hau graduan ez dut ikusi eta lan ikaste partekatze honen bitartez ezautu dut mundu bat, dala adimen artifiziala, dakola momentu honetan izugarrizko demanda eta etorkizunera begira aplikazio desberdin pila badabitza esmaiken, gaur egun dauzen aplikazio askotan be dabitz inkorporaiken oin adimen artifiziala, eta nik pertsonalki nire etorkizunera begira uste dut jarraituko dela gai hau sakonketan, benetan interesa piztu dostelako eta ikusten naiz etorkizunean honen inguruko ikerketa bat edo behintzat master bat edo ikasten. Nire gradu bukareko lana, ibilgailu elektrikoen motorak testeatzeko plataforma bat martxan jartzea da. Plataforma hori, bi motor elektriko kontrolatzeko bankada moduan montatu dugu eta horiekin ingo dugu vibrazioak neurtu. Helburua da koltxe elektriko batean zarata sor dezaketen vibrazioak murriztea. Proiektua unibertsitateko ikerketa lerroari lotuta dago, baino ere da enpresa baten beharretara egokitua. Ze enpresa nahi du beren motor elektrikoak vibrazio gutxiago izatea eta ondorioz etorkizuneko koltxe elektrikoak zarata gutxiago sortzea. Hemen egiten duguna da analizatu nola sortzen den vibrazio horiek eta kontrol algoritmo bidez saiatu horiek murriztea. Lan hau egitea oso baliagarria izango zait, ze elektromugikortasun sektorea etengabe hazten dabil eta horregatik nik uste ezagutza hauekin lehenbailehen lan egiteak onura egingo diala profesionalki.